Miren Puertas artistak Donostia Zuribeltzean erakusketa berria inauguratu du. Erakusketa honek Donostia begirada intimo eta aratz baten bidez zeharkatzera gonbidatzen du. Erakusketa irailaren 28 arte egongo da ikusgai Juan de Lizarazun. Proiektuak lehen zirriborretatik lerro simple eta funtseskoenetara doazen marrazki batzuk biltzen ditu, irudikatutakoaren, osotasunaren eta ustasunaren arteko sormenezko bidaia batean. Erakusketaren muina marrazkiek osatzen duten arren, Puertasek idazketari lekua eman nahi izan dio adierazpen bide gisa, ikuslari esperientzia zabalagoa eskainiz. Lanak boligrafoz eta errotuladorez egin dira, eta ondoren digitalizatu eta paperean inprimatu dira. Donostia Zuribeltzean, Miren Puertasen begirada pertsonalarenpean hitza eta irudia batzen dituen proposamen batean, hiria soiltasun kromatikotik eta gutxienekoaren indarretik berraurkitzeko gonbidapena da. Txalde hon guztioi, gaurko honetan Miren Puertasen erakusketa Donostia Zuribeltzean aurkeztera gatoz, hemen Juan de Lizarazu aretora. Ikusten dezuten bezala, nire ondon Miren artista daukeu, bera azkoitiarra da, eta bere obran zer isladatzen don, azalduko digu, ze teknika erabiltzen ditun, obra horiek egiterako orduan, guzti hori ez da. Ni baino hobeto berak esango digu, azalduko dizkigu bere obran zer islatzen duen, ze teknika erabiltzen duen, eta guzti hori azaltzeko hemen ikusten ditugu traso batzuk, itsasontzi batzuk, ikusi ditut Donostiko farola batzuk, baita ere, portuko kalea ere ikusi dut, orduan berak islatzeko zer aipatzen duen bere obra honekin, eta eskerrik asko urretxura ekartzeagatik zure obra, eta espero dugu behin baino gehiagotan etortzea gurekin, zure esposaketa edo erakusketak gurekin partekatzeko. Eskerrik asko azteko urretxuko udaletxiei, zuei, aukeri mateatik hemen nire lanak erakusteko. Moztuko ondo zan dezun bezala. Erakusketa honetan, indala urte batzuk indeko marrazki batzuk ekarri ditut. Marrazki danetan Donostixe, edo Donostiko paisajik, edo paisajeko elementu batzuk azaltzeie. Danak eskuzeindeko marrazkixek die, horretula horikin edo boligrafoz, eta gero digitaliza behin ditut. Digitalizatze horrek hainbat aukera ematetxit, alde batetik aukeri mateit indeko marrazki hori moldatzeko, edo marrazki horren zati bat hartzeko, eta zati horrekin jolasteko, eta beste alde batetik aukeri mateit baite tamaine edo euskarri diferentetan inprimitzeko. Hemen jarri dituten lanak papelin edo telan inprimiute daude, eta ikuste izen bezala tamaine diferentetako lanak daude. Ekarri ditut baite original batzuk, digitalizatzeke daudenak, eta pixket ikusteko baite, nola funtzionatzeten nik askotan marrazteakun ez dela, normalin ez ditut soporte elegantik, edo handixek hartzen bazko die paper zatixek, edo kuaderno bazterretan etxituten marrazkixek, eta gero hortik hartu, eta batzutan digitalizatu ez, aukeri matei, kuadrok sortzeko, edo bestelako lan batzuk erakusteko. Eta esan bezala, aipauneko nuke bait ere, marrazkixen izenakin batea, txarteletan literatur aipu batzuk sartu ditutela, irutzatelako marrazkixek irabakitzaile izan lehiken bezala, literaturak hortiken aukeri mateula, eta orduan bixen arteko jolaz hori etxien nahi izan ez bat ere, orduan marrazkixekin batea aipu esek letze baldin batio zutere, hor bestelako irakurketa bat, o bestelako jolaz bat ere topauko zute. Eta pixket orokorrin azaltzeko Donostixe, kostako hiri bat izen da, lurrek eta itxasuk daukeen harreman hori pixket izlau nahi izenet, eta nire begira die horrekiko, ez? Ni nola sartu nahi zen Donostixen, eta zer topa den hor, eta nik antzemandako zentzazioak plasmatzen zaixau nahiz. Gustatzat marrazki zueltu ibiltzia, oso azkarra ekie eta marra gutxikin, edo trazo azkarrak eta garbixek ibiltzia, irutzatelako
askotan marrazki realistak baino iradokitzaile hauek edo izen lehizkebelako, bueno, nahi pertsonalki gehiago gustatzatelako eta aukeri mateulako, ez da honakin ere, txuri horrekin ere, gauzek ezateko aukeri daula irudizatelako. Eta hoxe, 28 arte, hemen egongoa... Gaurtik, 12-tik, irailak 12-tik, 28 arte, eta ikusten dugu, ez da profesionala kuadrotan ez da hortaz bizi, baina elkarren lana egiten dela ikusten da, porque hor literatura azaldu da, eta esaten digu bere obraren ondon literatura pixka bat esartzen du Mirenek, eta, bueno, espero dugu, 15 egun hauetan jende asko etortzea eta ikustea zure obra, eta lehen aipatu detena, eskertzea, urretxora ekartzeagatik zure obra, eta ea beste behin etortzen zean obra berri batzukin. Eskerrik asko.